La foto. No? Yo estaba tomando al borobil del medio. Estoy gustatzen atratzea fotuak. A ver, espera. Lapa gora biltzatu gatzen zeku, baina gustoz ibiltzen gara, gure hizkuntza zarrunen alde, eta segituko dugula xelaia izan arte betiko. Normalizazioaren bidean, hau pasue! Hau pasuek ere, venga, lasterkaitera! Hemen da 20. edizioa, hemen da korrika, Otxandiotik Iruñera. Bendeko langileak hortxe, lapan gora! Norbaitek ni bai hobe kantatzen badu torri goitetan gin. Bueno, Xabi Maia, Nafarroako bertsolari txapelketako finalista. Izpegitik edu zaigu lasterka eta oinik ez du bersoa pentsatu, ez tortzen den bersoa kantatzera. Hau Palizondoko gaztegie, goiti lekukoa, goiti! Hor da Iruñera jatuko den mezue, mezu sekretue, han laura izetara zabalduko dugune. Torri! Aizkundarak eronik hor daude, musu gorri gabe, bueno, hortxe zeitzute. Hau pasue! Sagarriko edariak ere antxe, haupa Sagarriko edariak, ja, 15 kilometro ez dakitzen bat, haupa zue. Hementxe, Erlategi elkartea eta Berroetako herrie ondoko lekuko hartzaileak. Haupa zue, dena batean hementxe, animeleko jendeketa. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hortxe lekuko aldaketa! Horik aitzitxago. Gartzainarrak, hau pasuek ere, batu korrikara. Elizondo, nere! Elizondo, nere! Ez du jaitzen, alako jende pileta jazaitzia. Elizondo, nere! Hola bai! Eta orai Berroetarrak eta Elizondoko Erlategi elkartekoak, txalo beroa berenako. Haupa hemen Erlategi elkartekoak. Bizakurzar. Zakurzarra baino, tranquil, Macho, egon, argazkeiteko utzi distantzia. Kasu kamionakin, sartu eskuinera denak, favorez. Igor, tranqui, gana zai, gozo, gaude. Bueno, argazkiko, 3 kontatu eta denekin dugu saltoa eta animelia. Alduzu eta saltoek handiena, bale? 3 kontatu eta gero. A ber, lehenbiziko saiakera. 1, 2, eta 3, Bigarrena, argazkiko. Oinik handiokoa eta gibelekoek ere bai, ez aitzineko bakarrik. 1, 2, eta 3, opa! Hola bai, opa zue! Lekuko entzinea eta bertso gutxe pankartan girena, favorez. Oide, tranquil, gozo. Norbaitek nahi badu zatoa, ardua trago badota. Korri. Zuek aztezko zate. Karneta erakutsi, favorez. Badu Aquariusera, Apa momentiko, nola zu izena?
Ongi, ongi. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Tipi japa, tipi japa. Beratarrak ere hor, ez dakit nondik heldu diren, baina opa zue. Beratar txirrindulariek. Ea hor lasterka. Macho, tranqui, gozoa. Bueno, non dago Berrutako alkatea? Korride? Kiko da honik alkatea? Ja ez? Dimititu? Carlos. Carlos Garaikotxea, egera, Carlos Garaikotxea. Bertxa alkateak inbezala, Berrutako alkateak ere hitz batzuk inen azkigu. Handik hartuko du, seinalia. Hitz batzuk, Berrutako alkateak. Bentxe. Zindu pixke. Bentxeraz ezko batzuk seinaleak. Bueno, zuekin Carlos Garaikotxea. Famatua ezbertzia, Berrutako alkatea. Haupa guztia. Zer mauk, zongi? Justo ikusten zaituzte. Mire eske Berrutako alkatea, txalo bero da favore. Txalo bero bat, ez da hitze. Sekretu bat batzen. Berrutako alkateak, Carlos Garaikotxeak, ega aekan atrazuen. Haupa Carlos Garaikotxea, aekako ikaslea, zuizate unen guztien birika, bihotza eta dena. Biba zuek. Tipi japa. Tipi japa. Apa zuek. Gorrika. Nondik intuzte zuek peta polito horiek horiek? Ikastolakoa? Aski polite dire. Eta gameraldiek gorrikatik egintzen duten dantza ere aski polite. Haupa zuek. Eta horrez, pankartan gibelera aten mazate. Hola, tranqui. Hemen txere bimutiko hau edutzen entzinean. Tranqui, lasa. Etzen zatela esperka Gloria. Tipi japa. Ez du zaitu, a ver. Tipi japa. Eta. Iruditako genuen. Lekuko aldaketa. Patxi Barronera lasterka historikoa izaten aldau. Apa irudita. Tipi japa. Kasuko txakin hor. Avenida, ez dakiz epastu den. Kasuko txakin, horradako txegat, eskuineko aldean. Hoien neketa, irudita nere! Bueno, eta iruditakoak ere, beti bezala fin, aurten ere 2 kilometro erosituzte. Eta ipatu gotut kilometroen erosleak, Iruritako herrie, Gaztiak, Buraso elkartea, Aranabi elkartea, eta Arkupe goxotegia, Estermil eta txalo bero bat denei, favorez. Bakarren bat atzen dugu zaito, ere txalo bat. Tipi tapa,
Dola Irurita euskalduna! Hola, bai! Aio! Korrika! Zerketa erraldoia, munduko ekitaldirik handiena! Nola ez ba, Iruritan! Ameka egunez, gelditu gabe, mileka eta milioika euskaldun, euskaltzale lasterka, bata ebertzea lekukoa pastuz, mezu sekreto den lekukoa, Otxandiotik Iruderaino, 20. korrika, magia hutsa dau. Gora zue. Gora Irurita euskalduna. Opa zure, venga, lasterka bisetikera. Kasu hemen kotxeak, ezkerretan, kasu eskuinetara pastu favorez. Tranqui. Lasai. Aspire gaude. A ber, gibelekoiek esku egoitik, gibelekoek gaitzen da, ez? Hola. Iduri gaitzen dela, haupa zuek. Ze tropela heldu garen Iruritan behiti. Elkartu korrika zuek ere, venga, lasterka pixketitera, 1 metro berreun, venga, gaizka, goxoan. Tipi-tapa! Tipi-tapa! Iruritak euskaldune behar du, nola bertzenaz? Euskara egabeko Iruritak, etzen Iruritak izain. Aipatu, Iruritak urtero euskaren eguna maiatzaldian iten dutela, aurten ez dakit imer duten, baina bueno, imer baduzu eta iragarri nahi baduzu, hementxe mikrofona ireki duzu, iragartzeko, patxi nahi baduzu, aipatu zerbait. Opa Irurita, edurre! Oie, neketa lasterka, tranquileko guakin, gu ez gara inora gain. Hala, ongi. Goxoa. Disfrutatu zuen kilometroak. Opa, ondoko kilometroa. Favorez pastu denak eskuineko aldera. Hau ere Iruritako kilometroa, Iruritako alkatea, ja gaur ez dakizen magarren alkatea dugun, eta denek egiten dugun moduen, izbatzu bat horreko niztoke alkatu nahi ere, obregozo jaunari, hortxe nahi. Iruritako nahuzi, hementxe, zuekin. Pastu nahi lekuko eta zu mikrofono hartu, a ber, ze mezu zabaldu nahi duzu. Gola segitu, korrika, euskera zola segitzeko eta horreratzeko. Opa, txarro gero bat Iruritako alkatea denek. Bera zen, gizkoa zen. Favorez, denak sartu eskuinetara, zuen eskuinetara. Horai, errepiden auxiliatrako gara izen batez eta. Favorez, Jon Elizetxe jauna, favorez. Hortxe, favorez hartu dena, bildu, zuen eskuinetara. Bildu korrikara. Hortxe, korrika gaur, euskera bertze irunta eta lau egunetan. Bueno, biderbi.
Iruritan ez bazate euskara mintzatzen, non mintzatuko dire? Norbait baki erantzuna? Iruritan ez bazate euskara mintzatzen, non mintzatuko dire? New York, ez? Pasa hoxe. Bueno, aipatu dugu lehen, baina berrez aipatuko dugu. Iruritako kilometroa, nork edo ziduen. Iruritako herrie, Gaztiak, Guraso elkartea, Aranabi elkartea eta Arkupe gozotegie. Beren artean erosituzte 2 kilometro. Eskermile eta txalo bero bat, bort talde horiei. Hau pazuen. Oide, leku guau iten eska. Zuerzat etorkizuna, euskaran etorkizune. Zuen izerri hotzan, somatzen, kompetitibitik. Aurpegi hona duzu, Bertsoa nahi bali baduzu, nintxe mikrofona erekie. Batekin nahiko. Oiek ez duen jor berzoi bat eta hori pixke tristia da. Bastanen ja, 15 kilometro inguru gaitu eta inork ez berzoi botatzea. Batuzu 5 minuto pentsatzeko, Ion. Nahi behizu gero kantatzea torri goiti. Nahi batue? Ez? Otxandiotik Iruñera 20. edizioa. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Eta oinik falta direnak. Oinik korrika unitzi mertutu, Nafarroa normalizazioa, Euskal normalizazioa, eta Euskal Herri guztien Euskal normalizazioa lortu arte. Baina, irudia ukusite, urbila ukusten dagun hori. Aitzine segitu entzinetik, txalo bero baten eskatu nahi nuke hemen furgoneta barnean, lanian, furgoneta uten bertxe furgonetan, aintzinekoetan, lanian, ameka egunez, beren lanetan, oporrak hartu eta hementxe gaupe egun lanian aitzen diren ekipo horrendako, favore, txalo bat horrendako. Horiek gabe ere, etzen korrika ikizein. Jipi japa! Ze Iruritan ekatu egedo! Jipi japa! Hola, bai! Tranqui lekukoak lasai. Ira nontuzten bertxeak, nire hartan. Kasik ez dira ageri ere. Tranqui, gozoak. Bizikletak favorez gibelera, propelan gibelera. Bueno, bai, biribilgune hartuko dugu. Elkartuko favorez, eskuineko karrilera denak. Favorez eskuineko bidetik denak, birilgune hartzeko, trampak iteak ez du balio, Hola, denak fin biribilgune oso hartzen. Oiek ez dut guzi trampaitan bakar bat ere. Apa zuek! Gora Iruita Euskalduna! Apa zuek! Show
hauek indartxu heldu dira hemen lekukoekin. Eta hortxe zai ondoko kilometroko lekuko eramaleak arraioztarrak orain aski. Venga, esku egoiti denak! Esku egoiti, venga, indarra hor atra barnetik! Apazue! Lekuko aldaketa gai! Arraiozko herriek hartuko du lekukoa! Pues segi lasterkadenea begiletik! Hortxe, arraiozko xerife lekukoakin, Joselu jauna. Opa arraioz, lotu korrikara! Hogegarren korrika hemen dago! Zuena lekukoa, zuena daitza! Kilometroren erosleak, arraiozko herrie, guraso elkartea, gaztiak eta ariztia elkartea, erran behar da, bi lautaldoien artean, hauek ere 2 kilometro osoak erosituztela. Beraz, txalo bero bat eta eskermila arraioztarre beti bezala horre batiagatik. Aupa zue! Aupa arraio! Bueno, eta ea, oiture zarra bihurtu da ea bastane. Alkatea hitzbetzuk lapurtzea. Ebastia. Ja, 6 azpiak atezu gaztu dire. Zuzara, alkatea ez? Venga, ba. Joselu Erretegi, arraiozko alkatea, arraiozko xerifa. Opa euskera eta beti euskera. Txalo bero bat, arraiozko alkateai. Arraioze, nere! Nola arraioz? Arraioze, nere! Arraioze, nere! Ez duzu bazkaldu arraiozen edo? Arraioze, nere! Bueno. Tranquil, lekukoekin, tranquil. Disfrutetu hemen herrien pastian. Zuen momentua dau, lekukoa goiti lekukoa, hortxe. Hor daia Iruñera, pausoz pauso mezue. Iruñan irakurriko den mezue. Oinik hauniz falta da, baina bueno. Gaiatuko da mantxo Iruñera. Helduen igendian. Denak Iruñera gombidetu zauzte. Besta mundiala iren duguan. Tipi-tapa! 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 Hola! Arraioze, nere! Arraioze, nere! Euskararen alde eta euskera. Arraioze, nere! Aupa zue! Hau, enbeketa, gibeleko furgonta ez da gehi elekasi. Aupa manu hor, girotak edazterka. Esku goiti denek, arraiozen! Goiti, esku goiti! Euskara goiti bukatzeko! Aupa zue! A ver, pakarta favorez aintzinera eta bertze guziek lekukoak egin dute, lekukoa horre, bertze guziek pankartan gibelera favorez. Lekuko horre, Arraiozen, nere! Arraiozen, nere! Tipi-tapa! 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 Ara Mikel ere hortxe. Zenbat kilometro baten duzu, Mikel?
Azpegitik. Iñaki girri egiten du, Mikel. Iñaki, zuzendaria. Bueno. Ondoko kilometro bera Raioztarrena. Hementxe, aztioan lekukoak egin diren batzuk, Álvaro, Jana. Zuena da lekukoa. Aupa Raiozko herrie. Tipi txapa! Tipi txapa! Arraiozen, ere! Kasu biziletakik. Arraiozen, ere! Arraiozen, ere! Apa zue! Euskara alde bakarrik egotia ez da aski, Euskara zer egin behar da. Hoi da gura txorra. Euskaldunea gari magara, Euskara zimarko dugu duke. Horai, favorez, hemendik aintzin, favorez denak eskuineko karriletik, bai? Hortik inor. Tranquil, goxo. Tipi txapa! Tipi txapa! Tipi txapa! Gora Raioz Euskalduna! Zue tranquil, zue gabe zara inora gai. Bizikleta favorez, hor aintzinean dago bizikleta gibelera favorez. Aintzinean lasterkariek eta gibelean bizikleta favorez. Milesket. Opa, Xabi. Lekukoa goiti, Xabi, goiti. Lekauztarri bada? Lekauztar bat bakarri. Bat bakarri. Aniztarrik? Han bada, aniztar bat. Bueno, ya 20 kilometro batu. Maraton erdi anizek. Iruritarrik? Iruritarrak, bueno, gehienak iruritarrak hemen. Haupa, Irurita! Elizondakoik? Inor, Elizondakoa. Elizondakoik? Inor, zu. Arraiozko bai, Iruritako bai, eta Elizondakoa inor. Elizondakoik? Bai, hor bada batu da bai. Apa zuen. Goxoan. Tipi txapa! Tipi txapa! Apa isi? Isi ez da Raiozkoa. Aizkundarri bada? Imanol Etxeberria jauna. Azpia da den, ez dakit baino. Erratzu horri? Bai, hemen bat. Oin eski ezte maigorri erra. Arraiozen, ere! Arraiozen, ere! Bueno, aldatuko du oiuz, kantuz, edo, bueno, lemaz. Nik erraden dut Euskara ofiziala, eta zuek orain ertean salto den egoiti, bale? Baina nola tratzen den. Bueno, ezketrako da, bai, bueno, nindu guzaiak era baino gehiago. Orden, nik Euskara ofiziala, eta zuek behititi goiti orain, bale? Venga, ahora leheniziko zaiak era tratzen den. Euskara ofiziala! Elegante lehenizikoan, Ikasle hona zaten zuek, haber bigarrena, Euskara ofiziala! Apa zuek, txalo bero bat! Zuek polizia baizu ezkerrotan edo? Rakil, mantxo, goxoan. Denbora zongi gazin eski, haber txoperrak zer dio.
Denboraz badazi, perfecto. Ikeragarri ongi. Ze kirolari de maztan, ze kirolari. Amairurtarri bada edo? Ara, hain bertez bada sori bat. Bide bai, amairuz zintzota lehiala. Kasu autokin favorez, sartu piste barna favorez. Agurtu gabion hau. Aio! Ze kuadrilla hau den hementxe, Astelen buruzuri betian. Bi bazuek. Itxi gabe. Hau pusi behar da. Ez dakin bati hau, esplikatu nahi gabiozuk hasi ezinezkoa da. Hau bizi behar dago. Kasu hor, horonatzeko zuitzailea daude eta nik uste dut ur guztialdioen amarrak utela. Nik abizetzen atzen. Aterkiek edo balimatu zebe, atra. Ba ez bada. Xop! Bueno, Nafarroinezeko... Bueno, zuitzaileak hemen, zuitzaileak asko eta gutxi, apa zuek, zuitzaileak, oranozko zuitzaileak, tranquil, goxo, lasai. Hombre, apa zu, urtero bezala zuitzaileak, kilometroa erosten, eskermile, oranozko zuitzailea eta favorez, beren aldetik txalot, bero, bat. Apa gozatu momentu untez. Eskuinera sartu favorez, eskuinera, Carlos, eskuinera, gibeletik, eskuinera. Apa zuek, eskermile, oronozko zuitzaileak, apa zuek. Egunero egiten duzuela nagatik, eta korrikan parte atxagatik, ere bai, apai. Guztialde. Ro. Apai! Bota, Uriaize, bota! Apai! Tipi japa! Oire, lekukoa goiti neskatikoa, iapa! Neskatiko da mutikoa, ez dut ongi guztan. Goiti lekukoa. Bueno, tin! Aur bat ez, bi aur galdu dire. Haigi da, ez da katxondea. Gibeleko furgonetan daude, haure sartu eskuinera, lehenbiziko arremainole sartu eskuinera. Gibeleko furgonetan daude, Udane Atorrazagasti eta Magi Lazaro. Egi da, Baldin badago hemen, gurasoen bat edo, Gibeleko furgonetan daude. Bai? Xorroxinen ere pastuko dugu mezue, por si acaso. Pastu duzu mezu xorroxinen? Eta hau ere, ez alda arraroa, Nafarroa. Patxi, kamiseta polita, Sexy. Nafarroa. Haupa zuek, eskermile hor bidazterean gelitxagatik, korrika ibide manez, haupa zuek ere. Zea arraroa, euskarari gabe. Favorez, pankartan gibelera, lekukoa dutenak ez, bertziak pankartan gibelera. Lekukoa hor, ederki, baina berte guztiek pankartan gibelera. Hortxe, pankartan gibelera denak, pankartan gibelera. Zuitzaileak endute, berte guztiek pankartan gibelera eta denak eskuineko karrilera sartu, favorez. Bastan futboltaldeko batzuk ere guztien dut hor. Zintzinuk dena espeuren irazio baldu.
bagarrean zazte. Hirugarrenak. Eskuinera, favorez, eskuinera. Bastan Fútbol taldeko goleadoria, hortxe. Osasunak fitxetu nahi izan omen zuen. Izena ez dut errein, pegatu ezena, pekatari ez. Perrantzuen ez ez. Lehenbiziko mailan azkena baino nahiago duela regionalian 3. egon. Txalo bat berai ere, txalo bat, hor dago. Sartu favorez eskuinera. Ez dugu disgusto behar. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Apa zuen! Kontraerasoa, lege uztarrek. Apa batxilekuko hauiti! Bira behorroiek ere, korrikara heldu dire, laster batean. Paso bizikletekin, sartu eskuinera, orain, Oronozaldera, bilatuko gara. Apa zuitzaia! Zer supile hitzetzen duzen zuen. Garra dutenak eta bertzelakoak ere bai. Kaso bizikletakin favorez. Apai! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zuitzaileak ere! Zuitzaileak ere! Zuitzaileak ere! Hoize, oide. Pankarta entzinera, pankarta, oiamna eta bar, torri gaiz entzinera, lasai, elekukoakin, lasai, goxoa. Oide eta pankarta entzinean hor, ederki, hor dago, bikain dago. Mila esker. Apai, venga zuek ere. Shop! Apa eta ben, Oronozeko herria ez barkatu. Herri txikietako eskolak, eta lekuko aldaketa Zuitzaietatik herrietako eskoletara. 2 kilometro dute herrietako eskolek. Erratzu, Arizkun, Amaiur, Azpilkueta, Irurita, Lekauzen, Gartzaien, Arraiozen, Oronozen, Zigan, Almandozen, eta Gartzaien, eta usturtetzetela ateratzen zen. Esker mile eskolo egitan iten duzuela nangatik. Txalo bero bat, Baztango herrietako eskola guztien dako. Gora zuek! Opa, gara zuen izena! Urkita? Maite, Jurgi, vale. Jurgi eta Maite hementxe, nongo azate? Oronozekoa. Iopa zue. Goiti euskera, goiti lekukoa, eta upa zue. Tranquil, goxo. Nola zue irakaslea, Xabi? Opa! Tranqui, ez da fizik, Favorez, eskuineko bidera kastemagara eskertu donatzen, Zuan, eskuineko bidera denak. Tipi-tapa! Arriba! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Arriba! Inderrak intorri zatez duek, Neskatiko eta mutikoak. Herrietako eskoletan ere! Euskararen alde! Herrietako eskoletan ere!
herrietako eskoletan ere! Euskararen alde! Bertze, aekako ikasle bat hor, pankartan, eta ikasle izan dako bertze bat, Izaskunta Garaine, aekako ikasleak, egunero lana eta gero, euskaltegire, tituluak atratzera, euskaraz ikastera gaten diren guzti egin dako, hoien gatik iten dako horrika, eta txalo bero bat guzti egin dako, favorez. Hau pazuek, eskermire txaloan gatik. Tranqui zuek, bina londa da gibilekoak, tranqui. Oiana, ja pankartakin ekatu zera edo? Dauka pago obrero, horregatik euskaltegira, noani egunero. Euskaraz pasek iten dire, izabuen aukero, baina niro da, orain arte zero, goizero, Tranqui, a ver, lehenbiziko lekukoa, eta gero bertze guziek, oida, lekukoa da, gure protagonista, lekuko eramaten duena, lekukoa goiti, tranqui, guri ez egitu, tranqui, gu ez gara inora gaine, zue gabe inora, nola gana gara guztue gabe. Tranqui, multiko, tranqui. Mantxo bat emazate, denbora gehiago bentsate leku guatik. Egon gozoa, nola, lasai, gustora. Nekatu gabe. Opa zuek. Tipi-tapa! Harrika! Tipi-tapa! Harrika! Tipi-tapa! Harrika! Tipi-tapa! Harrika! Dora zuek! Baztago azkeneko kilometroak, zeien deketa momentu guzietan, hau egierran aekalan iten dugunen dako, ikeragarria da, emozionantia da. Hapa zuen, txalo balo bat, zuen buruen dako, zuen dako denen dako. Lasai! Zigaterra fuerte torre dira hori, indartzu zigaterra. Bueno, atuzen errugatu baini disfrutatzeko, lasai, gustora. Nola etxezate zuek etxan, euskaraz? Eskolan? Euskaraz ere, nola? Nongoa zara zu? Olonozko gaztetxoak hemen, olonozko etorkizune, eta intzazu beti euskeraz. Hoi da gure altxorra euskera, gure altxorra. Epa, kasu, erorketa. A ber, denak ongi. Mantxo, erorketa bat izan da. Salto eskuinera, favorez, salto eskuinera. Txalo bat, berai. Apai, gora zuek, hola bai. Favorez, salto eskuinera. Pixke bat inkazu. Arron desobidente zauzteago bar, arron. Eta bai, orai. Baztango azkeneko kilometroan sartuko gara. Macho, ei, mekuko, furgonetan gibilea, tranquil. Apa, eta horrein gibelera, furgonetan gibelera. Baztango azkeneko kilometroa, Olonozko herrie, apa zuek. Lekuko pankartan gibelera eta lekuko entzinera. Paletxa pankartan gibelera. Hortxe. Bueno, eta. Badugu hemen, bentsa alkate bat. Horrein artea, pastutu Baztango alkate gehienak, berekin dute solaz, batek izan ezeik, bueno, ez dut errain nor. Nere herrikoa zen, eta horrengatik ez dut errain nor. Bueno, Olonozko alkatea, aekan euskaldundutakoa da, bai. Horren, beren aldetik, Olonozko alkatean dako txalo bero da, bere buru euskaldundu du, aekan, eta zorionak berai. Baino, ez da historia dakituko. Hitz batzu gabe, Matxo, lasai. Ez egitu guri. Lasai, utzi espazioa. Ei, neska,
Eska! Gelditu. Geldi, lasai, mira, hola. Lasa, badu gazte. Bueno, hainitzen arte. Horonozko alkateak hitz batzuk erran azpil gora denendako. Bai, ez? Bai edo, bai. Bueno, horonozko alkatea. Herri, enetako alkatea sabaztu zaizkigu, eta bai, horonozko alkatea. Korrikadako hore bada, enbentsa alkate gurekin lasterka biltzea. Eta ben, horonozko alkatea Ruk Peña. Apa, txalo bero bat ruten dako! Apa, hola berak eskue! Hola! Aldapa hola, baina eskue bai goiti bene, goiti, eta bihotzare bai! Hola, ya moruztu trikin sakarri, baina, bueno, badu trikin izapuzka hemen. Tapa zurek, tranquile, osoan. Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! ¡Aparolo! Macho, lasai! Esa señora, argazki beti nahi dugu, horrek beritu lasai! Lekukoa itzinean, Lekukoa ezin dugu galdu, Lekukoa gaiatu behar du binera. Lekukoa gabez gara ja. Aztu gabe. Horonozen, Hola, bai, ze guztua pelu de gara ditzea. Apa, zuitzariak, lanera hora igual. Haupa, zeien neketa, lasai, argazki ederra diteko, momentu hori korde barria betiko. Horonozen. Venga, nik inen dutenean nidu, berek inen dugu saltoa goiti, bai? Bat, bi, eta hiru, eta saltoa goiti. Bat, bi, eta hiru, eopa! Berriz, bat, bi, eta hiru, eopa! Apa zue! Apa zukene korrekara denak, ongietorrio denak, 20. edizioa, 8 Iruñera. Lekuko, idan etxinean, baurez. Oie, termine. Lekuko entzinean eta bertze guztien baurez pankartan gibelia, bai? Como gehiena behirtu. Horonozkoak endute, bertu duzien gola pankartan gibelia. Haupa zuek! Aniztarraia retiretu dira doik, ez? Aniz? Oi. Aniz maratoilaria. Bueno, berriz zuitzaiek, freskatu den handapute bai, freskatu dengo, txalo bero bat, ezko hautu dene! Ezkerbide zuitzaiei! Ezkerbide! Aio! Ezkerbide hori korrikan parte hartzeagatik! Hau espektakuloa! Opai, lekukoa goiti, lekukoa. Tipi tapa! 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 Gora zue! Zuek, lekukoa entzinera favorez, eta zuek multikotan eskatiko guziek lekukoan gibeletik. Hola. Badakizu kantue?
Narbaiten edo kantatu? Torri. Baina, baduzu musikekin, Bakarri sartu da ben, Kantatu. Herriz herri biliko gara. Hale, txalo bero bat, beren nako, Neka egunez, beren lanetan oporrak hartu eta hemen ibiltzen dire herriz herri. Txalo bero bat, favorez beren nako, Furgonetako gandien nako. Apazuek, eskerrik asko! Eta milezka gero bantxe, furgonetatik hau txigari den, Pelio San Milanen dako, argazki ederrak indazkigu, ondoko egunetan guztotugu, eskermile berai ere, joan da, baina bueno, milezka. Bueno, lekuko zaldatu dugu, ez da? Bertizaranan sartu gara, ez da? Hoi deta. Bertizaran ere, oike euskaldune baite, eta hemen txe, narbartearrak, bat zori bai, biek. Opa, Bertizarana! Eldu da korrika, hogegarren korrika. Korrikako pankarta forez aintzinera, eta bertze guziek, lekukoak enduz, gibelera. Pankartan gibelera. Bertizarana ere! Hor bada bat, panelak bat duzu, baina batek hola, badu alderantziz, a ber, ez dakit nore, hola. Oieregi ere! Kilometro hau, Bertizaranako udalak erosie, bertze erosle guztiak bezala, korrika zuen gabe etxerako posible izan, eskermile eta txalo bero bat. Eta hori zaren duzu eskargatzeko ondoko egunetan, milek argazki, zein baino zein politagoak, korrika baino gauza politagoek nik uste ez dela. Gauza baten bat igual, bai, baino guti, Bat edo bertze. Eta Bertizaranakoak ere gauza bera pentsatzen dute, eta Bertizaranako kilometro guztiek tik-ta saldu dire. Hau pazuen. Eta peluka dena bena guatugu. Bertizaranakoak? Bastangoak ere. Euskaltegikoak. Non euskaltegikoak? Iruñakoak? Hau pazuek. Pelukakin eben, Iruñako aikako ikasleak, hoiek erran bezala, korrikako arima, odola, bihotza, birikak, esteak, urdaia dena, txalo bero bat berenako, egunero, gaten dire, berek ez zuten izan aukerak txikitan euskaz ikasteko, baina orai sakrifizio bat iten dute, eta bere muro euskaldun dute, eta horrek, sinetxi gazazu ez du prezio. Txalo bero bat berendako! Hau pazuen! Horain duzue kilometroa, ez? Inauteriak dire Iruñan edo? Bueno, eta Iruña aipatuko dugu helduen igendean, korrika Iruñan akituko da. Astelena libre hartu favorez. Eta denak Iruñera, denak, denak. Gatiu, frikidantz, sorkun, bazkarie, txarangak, bertsolariek, eta ez dakiz gehiago, baina gauz zepile bat. Eta bueno, negozua, este buru pasa Iruña, launbetian Nafarroako bertso finala, eta igandian korrika maiera Iruñan. Plano bik ez dago nik uste. Tipi-tapa! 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 Bueno, kilometro aldaketa, lekuko aldaketa, Bertizaranako udalak utziko du, eta hartuko duena Narbarteko herrien, Narbarteko gaztiak, Narbartearrak, a tope! Opa Narbarte, txalo! Eta ongi etorri korrikara, ongi etorri bai hoxe! Tipi-tapa! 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 Hemen gaude! Narbarte nere! Bai hoxe!
zenora bertzera. Zue favorez, lekuko nigelian, favorez, lekuko nigelian. Denek esku egoiti, animo aztaira gautxi, kilometroa pasten dire. Bueno, inen dugu gauza, bira zaldiek eta lorra gazteka. Inen dugu gauza bat, bai? Denak makurtuko gara, bai? Eta nik idu kontatzen dutenean, denek inen duzu, alduzuen salteka hundiena. Nik ere inen du, bai, pixkean laguntzeko. Bueno, a ver. Beiti, bat, bi, iru, apa zure! Gora narrate euskalduna! Zuek tranquil, zuek gabez gara inora gain. Korrika zebesta, hogei barren korrika ja. Eta 1980 markadan batzuk izan zuten ideia edo hau nor pentsatuko zen olako erantzuna izan entzula ondoko urtetan. Baina hau ikusita ez dago hitzi, gunek ez du hitzi. Saiatu esplikatzen zer den korrika ez dakein bati, hoi gauza zaila. Hamenka egunez lekuko elkarri pastuz dendea, euskaren alde, lasterka, gelditu gabe, urie, elurre ere tokatu izan zaigu, eguzki ere bai, deke batzuten, malda baiti, milaka, horrek ez du, ez da huitziko despiratzeko. Opa Narvarte! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Narvarte, nere! Aldatuko dugu pixket kantue. Euskararen alde bai gaude, baina Narvarte nere euskara. Narvarte, nere! Euskara! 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 Narvarte, nere! Narvarte, Narvarte, apa zuen txalo bero bat zuen dako den dako! Apa zuen netxeko horrik animatzen, bi urte amei izaten da eta ze gustora hartzen den, bi urte amei. Cirilo, zer zinen errateko azkio? Mikrofonoa ereki dago. Nahi baiztu zerbait, zuzeran arberteko alkatia? Mezu bat mandaiatzea Cirilok eta bueno, korrikako mikrofonoak mezu guztetea da ireki daude eta bueno, ni Cirilok mezu entzunen dugu, Jipi japa, jipi japa! Jipi japa, jipi japa! Narvarte, nere! Narvarte, nere! Bueno, fuertea esta kantatzea, baina bueno, nabari da,
Oraindian ekatzen ez alen hasi. Bai. Narbarte, nere! Narbarte, nere! Narbarte, nere! Gora zuek, gora Narbarte! Gora euskera! Gura txorrik handiena, haupa zigilo, ezker nire! Norbaiten edu barrita energetiko bat da zerbait? Bueno, eta Narbartek Iruñerriko akai pasatuko dio lekukoa. Iruñerriko akako irakasle eta ikaslea. Zai lekuko aldaketa. Nacho. Hoi lekukoa! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Zuek zate korrika! Iruñerriko akako irakasle eta ikasleak! Hau zuengatik, zuendako eta dena! Zuen gabe ez dago hau! Ezkermine uniraino tortxeagatik! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Baina, zer lekuko animelea stopitua da hoi. Opa! Bueno, hainbat ikasle eta irakasle, zuek ez duzu animazioak beharrelea, Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Jipi japa! Apa zuek, xori batek errandin, zuetako baten urtebetetzea dela, Julen irakaslea hemen, aekako irakaslea, zorionak eta txalo handi bedoretako. Kantatzen ez gara zuko, euria inen duelakoan edo, demora erra dago eta utziko dugola. Zorionak. Bueno, uste dut indartxotor izatela eta aprobetxatuko dut. Jautxiko naiz furgonetatik. Orduen, dena jautxiko gara, beiti, eta hiru kontatzerakoan aldu zuen eta saltuek handiena. Bueno, bera, denak bera, beiti, bat, bita, hiru! Haupa zuek, Egunero, lanetik atrata gero, euskaltegire, entzate Barakaldokoa, baino paro obrero, eta bi baztuen. Barakaldoko batena gara, beta aurreko dugu, Sestao, barkatu. Gora Sestao, Sestao zer da, Iruñerriako auzo bat edo Iruñeko auzo bat? Lekuko horrekin Iruñeraino doik, Bueno, eta Iruñerriko ikasle eta irakasleak hemen daudela aprobetxatuz, berriz ere gonbidapena, heldu den igandean, korrikaren amaiera animeleko besta izanen da. Baina animelekoa, ez duzu inoiz horako ikusi, seguraski. Iruñen. Apiriaren 9, kontzertuek, bazkarie, bertsoak, txarangak, alkoholik gabe, dena alkoholik gabe. Zuek favorez, lekukoan girenera, lekukoa entzinean, eta lekukoa, goiti, Apa zuek! Lekukoa eskapatu nahi da zaigu amendik. Bueno, bertze
bat eskatuko batzuet. Euskara osoko, Nafarroa osoko, eta baskofona ni. Orduen, ez nuen hori erran nahi, ni ustez ez nuen erran nahi. Orduen, hiru errandakoan, Nafarroa osoan, Euskara ofiziala izaten alde, animeleko saltuen dugu, bai? Hoi delako gudena nahi duguna, eta hoi da denak behar duguna, denon eskubidea. Beraz, bat, bi, eta hiru! Hoi ba. Paio tekniko bat izan dugu, berriz errepikatu berko da. Argazkilarie, bastandarra da argazkilarie eta beti pixka berandu biltzen da. Orduen, berriz zinen dugu. Ara, aita da bat. Bueno, berriro, berriz salto, Bat, bi, eta hiru! Hola, bai. Eta orain merendola legazan, omen duzue. Induzue ya? Txokolata, edo zer? Txokolate da txurroa. Tipi-tapa, tipi-tapa! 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 Apa zuek txalo bero bat, Iruñerriko haikako ikastetera kasleendako. Lekuko aldaketa istentean. Hemen txekiko bizikletan ez dut ezagutu ere. Eta orai, lekuko aldaketa, ez dakit izaskunek segituko duen, lasterka. Horiek ez dire, zema legaza, Iruñerriko AEK-ko ikasle eta irakasleak aio, edo gurekin segin adauzue, eta hori etorri korrika da, Legazako, lasai, mutiko, Legazako herrikoei. Apa Legaza! Legaza nere! Legaza nere! Legaza nere! Bueno, aldatuko dugu kantua pixket. Euskararen alde gaude, baina gehien bat euskaraz gaude. Euskaraz gara, eta euskaraz izaren gara, bertzela ez gara dauzitein. Orduen egonen dugu, Legaza nere! Euskara! Legaza nere! Legaza nere! Legaza nere! Apa txalo bero bat Legazaren dako! Lekukoa pakataren aitzinean eta bertzeak iberian. Lekukoa ez galdu, Lekukoak Iruñeraino aiatu behar du. Guk ere bai, baina gehien bat lekukoa. Opa, metiko, zein ez du izena? Aimar, pilotaria zera? Aimar Olaizola zera? Bai, uste nien goizuetakoa zinera? A ver, ezkerretik azin guziek. Sartu, paez. Eldu hemen da animeleko kamioi trailer bat. Usten duzu kamioi trailer bat? Eldu de, kasu horretik. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eskuinera, favorez, ikasu iratik. Bueno, eta, donde esteben sartu minolen, bertze txalo bero bat eskatuko batzuet. Ez baina, lehenbiziko erramar dut txaloan hori, tranquil. Kasu, furgoneta lehenik. Eo! Bueno, donde esteben sartu baino lehen txalo bero bat eskatu nahi batzuet, lehen furgonete biztatik, bai? Txalo bero bat behin dako hemen daudelako lanian, korrikaren mezu lau aizetara zabaltzen, korrikan irudie, eta bera bere korrikatzerako deus izanen. Txalo bero bat! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa!
eskuinera dena... Furgoneta honei ez ikasuk, gu gara, referentzia. Hau ez dakin orden. Legazarren bat hori zaren da. A ver, favorez, multikoiek. Lekukoa da gure protagonista, lekukoan gibelera. Hoi beketa. Legaza, nere! Izigapai, lekukoa hoiti eta laitasunere bai, gorazu. Goiti denek eskue, goiti! Hau korrika, hau besta bada. Euskeran aldeko besta bat. Nuk usi duzu olakoik. Ez da jankiek ere zutelako asmatzen, Japonesek ere. Inglesek ere. Bakarrik ere euskaldunek. Gu bai gara kasko gorrak. Korrikaren omenduek, aurtengo omenduek, korrikaren erokeri hau asmatu zutenak 1980 urte inguruan. Eta horiek izan ziren, hau sortu zutenak, ideia hau izan zutenak. Korrikaren omendu direk, lehenengo korrikaren atbatzaien dako favorez, txalo gero bat ere bai. Bueno, eta orai, frontalekin eta zuztego jendia. Bertze txala hundi estatuko dut. Korrika azken finean, AEKak antolatzen duelako, AEKan euskalduntzen delako jendia, AEKako ikasleak, irakasleak eta langile guzien dako, bertze txaloa hundi bet. Haupa! Esa soia, Ez dago prisaik, Prisa duzu edo. Agudo, lasai, disfrutatu. Mantxo bat emagara, denbora gehiago honentzate leku batin. Bueno. Aiaz de Amsterdam. Ez. Nordu hemen, lekuko aldaketa, listo, ina. Bertze guziek, pankartaren gibelera favorez, Don Esteve futbol taldea, txalo bero bat behien dako. Opa Iker, Don Esteve futbol taldeko kapitain ondia. Fernando Hierro, central, latza, gogorra. Iker. Latza. Zakur zarra ya, Futboleko trikimailu guztiak akizki. Venga. Bueno, Don Esteve, nere! Don Esteve, nere! Oideketa, Euskararen alde eta Euskara. Alde bakarrik egonta, ez du gozone txikile, pixke bai. Noia euskaraz egonta, hor ja dena dago. Bueno, zintzi duten azte duen, Don Esteve. Irabazi? Empate? Opa zuen, ebentxe gendere hau elkartuko zeu korrikara. Don Esteve ja sartzenen gara. Handi beleko jendeketa. Gau ez bentxe xarma badunek ere. Gero eta polita ba. Tipi-tapa! Hemen Don Esteve futbol taldeko arrobi, Favorez, eskuinera sartzen bazate hobe. Benak. Eskuinera. Ezkerretik autoak heldu dire, kasu. Bueno, eta zein da, errondu Don Esteveko kapitainia, defensa zentral sendua zenek. Zein da Don Esteveko goleatzailea? Bueno, hitz batzuk bine ditu, Don Esteve ezin duena, baina kapitainia ez duena, hemen dago Iker irazokia handia. Bueno, Iker.
Seguimos este. Tipi-japa, korrika! Tipi-japa, korrika! Tipi-japa, korrika! Txalo bero bat ikerrendako. Donesteko kapitaina, hemendik urteatzutera, klueko presidentea. Bueno, hini urteatzut, haituko zara, Apa Donestebe, hoien neketa. Asa, tranqui, oso. Honi gazi orduz. Hemen Euskaldun izatea bezala modurarik ez da. Apa zue, galdia pagora, eurre! Paure sartu eskuin, pizket, eskuin. Apa Donestu! Ez baire Donestebe, Donestu! Apa Galerreka! Venga, eskuelene, goiti! Giberekoak ere bai! Oidek eta, hau da korrikan besta, ikera harriek! Apa zue, gongitorri korrikana, 20. edizioa! Haipek antolatzen du, 2 urte! Pausua gaini gortuko dugu. Apai! Apa Donestebeko futbol taldea! Ajax de Amsterdam! Bueno, Vicente lekuko aldaketan azki. Eskermile diako ere, txalo bero bat hemen aider. Lan egiten, demora dutxe, txalo bero bat diako endako. Iten dutela nagatik horrikan alde, eskermile. Eta bertzen hau zamutzen dut. Tipi-japa! Hola bai, tipi-japa! Tipi-japa! Bueno, eta lekuko aldaketa, eta beti korrikan hortxe bultzatzen eta kilometroak erosten aitzen den bertze eragile batek hartu du, Titi ostatua, txalo bero bat Titi ostatuen dago ere bai. Apa zuen, eskermile Titikoe. Gero, Titin, 2.000 bat omena. Nahi hau zuekin. Mantxo, tranqui, barru guazte. Disfrutatu zuen momentuen, lasai, hoi da. Tipi-japa! Korrika! Tipi-japa! Korrika! Tipi-japa! Donestebe, nere! Euskararen alde! Aldatuko dugu kantue, Donestebe nere, Euskara! Donestebe, nere! Donestebe, nere! Horrek eta Euskara de bai, baina Euskara bai hau. Apai, aldapa mera, xeraian, korrika lekuko eskutik estu, haupa zuen eskermile, Titi ostatua, kilometro erosteagatik, beti bezala hortxe tirpit, eskermile Donestebeko futboltalea, kilometro erosteagatik, piba zuen. Lasai, goza, disfrutatu. Lekuko aldaketa istentean berriz. Titi ostatua gorai. Donestebeko Titi ostatua. Giro ederra, eta pintxoak, ze pintxoak. Probatu duzu Titiko pintxoak? Bai. Donestebeko eskolako gurasoak aurrek irakaslea patatan. Donestebeko eskolakoak ongi etorri korrikara, eskola, guraso elkartea, aurrak, haupa zuen zuzat etorkizuna.
lasai. Favorez, pankartan aitzinean bakarrik lekukoa, bertze guztien pankartan gibelera. Hortxe gabe, haupa desakarrak egaren, iztentezio kilometroa. Tipi japa! Ez da eus entzute, ez duzue merendatu edo. Tipi japa! Horai bai, tipi japa! Tipi japa! Diora zure gora honesteo esaduna! Trami, gozo, gozo. Oye, neketa honesteko karriketa. Donestun! Ongi etorri, hogeigarren korrika, Donestutik! Poliki! Erran dugu, txalo dugu, baina txalo guztiek ere ez dire soberan. Korrika etzen posible izanen, furgoneta hauetan lanian ameka egunez, beren lanetan, oporrak hartuta itzen diren haue gabe, txalo bero bat, furgonetako endako, txalo bero bat, eta lekuko aldaketa. Ez, oinike. Barkatu. Opai! Guazen! Baorez, pankartan nibelera dena. Lekukoa, aitzinera, lekukoa. Oide. Eta pankarta ireki, zabaldu pankarta, oide, ireki pankarta gustora. Lasai, guek, guztu egabez gara inora gai. Zuegabez gara ja. Hogeigarren edizioa Euskaren alde Aekak antolatutakoa munduko hizkuntza baten aldeko ekitaldirik handiena, hau da. Eta oraintxe bertan munduko hizkuntza baten aldeko ekitaldirik handiena Donestutik paste. Mileka eta mileka euskaltzale ameka egunez gora zuen. Lekuko entzinera, favorez, eta bertze guztien pankartan gibelera, favorez. Lasai. Ez gara inora gain, lekukoa bakarrik aitzinea, lekukoak darama mezue, Iruñen helduen igandean irakurriko den mezue. Mezue haitu nahi dauzue? Korrika! Tipi japa! Korrika! Tipi japa! Korrika! Gora zue, gora UNESCO! Eta eskermire nola ez, Donestuko eskolako guraso elkartea, Donestuko eskola berai, kilometro Donostia batik, hapa zuek eta txalo bero bat egin dako. Txalo bero bat, ez da itzen, horiek eta itzen da. Eta, lekuko aldaketa orai, erreka, kirolariek eduzazki orai, erreka, triatloia, eskubaloia, denetatik baten diote. Haupa zuek, haupa erreka, eskermile kilometro Donostiagatik, eskermile korrika parte hartzagatik, eskermile euskarai arnaz pizkat ematengatik. Gora zuek. Bueno, soritik batek, errandak, hemen badugula, ja bertxe alkatea da gaurkoia. Eta, a ber, itzen batzuk edo. Hemen gaude Euskararen alde! Hemen gaude Euskararen alde! Tipi japa! Korrika! Tipi japa! Korrika! Mira esker txalo bero bat, Santi Uterra, besteko alkatian dako! Erreka taldekoa bera ere, hemen txalo errekakoak, eta bertze txalo bero bat, errekako endako, kilometro Donostiagatik. Haupa zuen, txalo
bero bat errekai. Erreka ere! Erreka ere! Erreka ere! Erreka ere! Zuek errekakoak zenbat kilometro egingo dituzte, berrogei bat edo, entrenatzeko pixko. Berotzeko berrogei. Eta gero pixka berotuta edo, bueno, hogei edo berreta. Animo zuek ere, korrikara, 20. edizioa. Ja badira edizio batzuk. Baina badara batzuk ere bai, Ahora ez pankartak libera zuek. Tranqui, ez dago prisi. Haunditzekin sartu gozate errekan ordenak a tope. Hemen, jende kirolari eman errekan, Donestebeko futbol taldea erreka dena kirolean, hemen, a tope. Eta gaur korrikan. Lasai, polliki. Koize gozuan. Ongi gaude denbora. Disfrutatu zuen momentua. Opa, oigarre korrikamen dago! Malerrekan bihotzean entxe! Hemen ikuste ditut erena Malerrekako korrika batzordeko parte hartzaile batzuk lehen ikusi dut handiko hier. Eskermile beraiei ere hortxe lanien egoteagatik korrika antolatzen, korrikako gauzak iten, pankartak, señalizatzen, bidea markatzen. Eskermile eta txalo bero bat Malerrekako korrika batzordeko kiden dako. Haupa zuen! Opa eta Eldorri! Eldorria pasatuko du errekak, eskerrimile erreka, eskerrikasko erreka, eta Eldorriko herri horai, Eldorriko gara. Opa zuen! Ipitapa! Opa Eldorri! Eskermile kilometro dozteatik Eldorriako ere, eskermile! Lekukoa eta lasai, lasai, tu prisi batre, bate. Goxo. Opa, suzik eta guztien Eldorri. Txalo bero bat, Eldorriko horrien dako, Txalo bero bat. Gustora. Opa Pujol! Eldorri nere! Aldatuko dugu pixkel kantu edo lehenloa edo Eldorri nere euskaraz. Eldorri nere! Hola bai, Eldorri euskaraz, nola bertzera, nola imerdu Eldorri euskaraz doike? Pues nola iten duzu Eldorri? Euskaraz. Matxo mutikoak, Badago jende honi zuen gibelian, lasai, ez dago prisi. Pollikiago joten mazate, denbora gehiago korrekaiteko. Bueno, Eldorri City nahi gara sartzen, Eldorri City. Eta kantatu beharko dugu, Oiukatu beharko dugu. A ver, denek entzuko duten, Eldorriko guziek. Tipi japa! Kasu hor, paretakin, ezkerretan kasu paretakin. Eldorri nere! Aupa Eldorri!
Guztua baten duenako jendia izatea. Hemen Elgorri ditugu korrika batzordeak, eskerbile, Elgorriko udalai, Elgorriko ostatuei, Elgorriko elkarteai, eskerbile, benetan Elgorri. Lasai, lasai, gozo. Gu ez dira gina ganez du gabe. Aio! Apa Elgorri, lasai, eta oprisi. Gozo. Goiti, hola, eta lasai. Arrasongi badazi demoraz, Zuen hola ez duzu, arruntongi, Agitzongi, nola ez duzu, arrunt, arras edo agitz? Agitz? Zea beratxaren gure euskera. Badakizuen hor kantolatzen duen korrika? Kilometro aldaketa, eta. Eta, Malerrekako gaztasano bat, hemen aurpegi ezaguna hemen, lekukoakin. Mikele, txalo bero bat, Mikelen dako. Txalo bero bat, Malerrekako gaztasano dako. Goiti hortxe kartela, pankarta, lekukoa, bihotzak, eta dena. Tranquil, Mikele, eskupi. Hortxe. Ez, hori, zentratu gerran dut, Pixket, hola, hortxe, ederki hortxe. Ze xarma duen korrika gau ez, Opa, Lazar! Korrika batzordeko kidea, opa, Oiki, ez dugu prisiki, Lazar. Malerrekan ere! Nola? Euskararen aldez? Euskaraz! Malerrekan ere! Euskaraz! Malerrekan ere! Euskaraz! Euskararen alde egotea arrazongi dago. Baina hemen Malerrekan euskaraz egon behar gara. Euskaraz imar dugu, eta euskararen alde egotea biztan da euskararen alde gaudela. Malerrekan dago. Hola, Zahar! Opa zuen! Tipi japa! Oparit! Hitzen batzuk nahi ditu norbete gerran? Ez, Lastima. Lekuko aldaketa ez, Segitzen dugu Malerrekako gazta asamblea. Opa zuek! Hau ezin da bertzen modu batea deskribatu. Guzi beharra dago. Arantzarrak ere hemen, arantzarrak. Aiba. Arantzako kilometroa gora dago, Pankarta favorez erdire, aia, hortxe, erdire. Apa zu, apa aia. Favorez, pankarta nibeletik, bai. Hortxe, pankarta ematen hautxe, batu fin. Oide, eskermile, Kasu izan zate. Gora asko ere, galdapan gora! Zelaian, Euskaran alde 20. korrika, AEK kantolatutako 20. korrika. Bertze beretzik ere AEK kantolatutakoak izan ziren. Euskaren normalizazioan bidean, Nafarroan Euskara ofiziala behar dugulako, Euskara ofiziala. Tona baskopona, ez, tona no baskopona ere ez, mita baskopona, mista eta deus, Euskara ofiziala. Goxoan.
Ongi etorri hogeigarren korrikara, ongi etorri denei! Apa zuen, tranquil, goza. Eta kilometro hau, Donamariko udalak, txalo beroa beren nako ere, haupa Donamaria Euskalduna, gora zuek! Donamari, nere! Donamari, nere! Donamari, nere! Haupa Donamaria! Mantxo, gustora! Eskuinera, Paure, sartu bizkat eskuinera, zerbait ere bada, aintzin hortan. Eskuinera sartu. Mantxo, gustora. Disputatu, Dona Maria, disputatu. Hau da, momentu, lasai. Toxua. Mantxo bat emazate, denbora gehiago lasterkaiteko. Lekukoako. Goiti lekuko, hor dago gure mezue, Otxandiotik Iruñera joan den mezue, Euskaren aldeko mezue. Eta zer erraten den, jakin nahi baduzue, Iruñera joan marko zuten. Bakarta ez dago ya, edo? Bakarta dago edo ez tegateko? Malerreka, nere! Malerreka, nere! Malerreka, nere! Tipi-tapa! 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 Bueno, gustu dut, puente zauzela indantxu. Gainen dugu, hola, argazkiko inen dugu saltotxo bat. Jautsiko nahi. Nik erratekin denak 20, jautsiko gara. Mantxo. Mantxo, lasai. Bueno, dena makurtuko gara 20, bai. 20, zuen mantxo. 20, eta nik iru ertekin denak salto, 20. Bat, pita, iru, Apa zuen, txalo beroa. Tranqui, lasai, utzi furgoneta distantzia bizke. Zei endek eta mentxe gauez, pipi-txapa, lasterka, korrika, 20. edizioa. Milaka jende, munduko ekitaldi jendetsuena. Disfruta baten aldeko ekitaldi jendetsuena bai gaitin. Zerbait horren nahi duzue? Mikrofonak edeki daude, Donamariko alkatea ben dago? Donamariko alkatea? Ados. Ja, kilometro batzu bat dugu Malerrekan. Malerreka tarrez aparte bastandarri gelditzen da hor gilortan. Bat baian, bai. Vale. Bertizanakoak. Baitere. Maratonianoak zuen. Habai antxek usten du bastandar bat, eskuin aldea. Horren oztarra. Ongi etorri galdunen, YouTubera sartzen eta nola ez galdunak hemen. Hau da, espektakuloa Eskerdune dituren, Eskerdune galdunak, korrikara batxagatik, hau pazuen. Hartza etorri da,
Hau da momentua, ez du hitzikunek. Hau korrika da eta ez dago. Aplazue! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hau momentua! Suéltate el montón de la música. Voy a actuar en forma de música. Aipaturte, ikundi, korrika pastu gabe, eta holako ongi etorriakin, zein urte, bueno, ikeragarria, zein egin dago, Nueva Luna. Aupa Nueva. Aupa ahí. Aunque corre de largo está en él. El sea la cola de la vida de la vida. Aupa Nueva, se vive en él. Bici momentual. Aupa Nueva, extermina el lado de él. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! A ver si el alma está ahí, tipi-tapa, tipi-tapa! ¡Apa, sube! ¡Apa, venga, dereche! Corrida va a ser recogida. Justo no tenemos que acusar. Puede ser la monta. Tiene una out. Hola, posibilidad. Apa ya? Eso ya. Estuvo presente. Un momento. Volvió la rueda. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen musika politena zuen joaren soinua da. Hortaz kendu dugu horrengo musika, hau ikeragarria. Erra, mena. Traki, oso oso. Oso oso. A ver, Migueletuak, Joaldune martxan, saltoka! Hey, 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 hey! Zenekatuek edo! Venga, venga, hey, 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 hey! Apa zuen!
atra baino lehen, eta joaldunak utzi baino lehen, zorionak, eta txalo, bero bat, joaldunen dako, baina bero eta fuertea, Gibeleko guztien txalo, joaldunen dako eskarmile, eta goraztuek, goraztuek. Ze momentua, tranqui, lasai, ez dugu prisa, lasai. Goza. Bueno, korrika bere bidea segituko du. Itun bidea utziko dugu. Aio aldunak. Eskermile. Goazen pakarta entzinera. Eta goazen! Norru leku entzinean, lekuko entzinean. Eta mantxo, baina, latza. Goxoan, berak elkartzeko berri, lasai, orba, jende iteagorizko jendetza gildia. Podiki, pankarta favorez aintzinera pankarta. Pankarta nibeletik denak. Aintzinean lekukoa, pankarta eta gero bertze guzien. Oide. Guaze! Mantxo, jendi honik aida joaldunak aintzinetzen, lasai, animeleko jendetza dago, Tipi tapa! Tipi tapa! Eta lekuko aldaketan, Ditumoak oinik ere, aurtiztarrak dira hori naski, Aurtitzeko bidean, ikundik aurtitzeko bidean. Aurtizen, nere! Aurtaitzen, aurtizen, nere! Bertsolari bat baduan, niz hautzen dutena, bertze batera hemen, bi bertsolari ikusten ditut entxe, eta gatitu lau edo bortz ordu bertso bat entzun gabe. Orduen, ja sei ez ditugu nahi. Orduen, torri bi, Ander. Bai, bi. Bueno, erresa da, Zure gozat etortzen, ni joanen, Hementxe bertsolari, galtza motxetan eta, sekizta. Hartxe, mikrofonoa zura Ander. Ordentze bertsolari gana joan, horra da bertze bat. Ikundar bertsolari betera, bat aurtiztarra, adoptatuet, abertze ikundarra. Ara, natora. Gorozka erraztu banek hautxe. Ia nora joaten den mendik ondoren, ia zenenik hartzen duen mendik atxeden, nola nahiko erritmo badaukagun hemen, utzi behar dut bikrua itoan olen. Apander, autiztarra, sortzen. Eta hementxe bertze, bertsolari bat. Bueno, bertso matera entzuteko guztia gaudenik, Aupa zuek, aupa ikundarrak, aupa aurtiztarrak. Nik uste duen, etzela gizonik bi gauza batean iten zekinek, baina hor kusi dugu bat badela. Ander Izarralde, lasterka eta bertxotan. Bi gauza aldi horiak. Txalo bero bat betako, Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa!
bizi, lasai, gusto, disfrutatu momentua. Ez gara eskutuko gai, Haupea, hemen txea aurtizera jaten eran aski. Aurtizen ere! Aurtizen ere! Aurtizen ere! Eta aurtizen imarroen dugu ibilaldi turistiko bat aurtiz barnetik. Lekuko aldaketa, Malerrekako eskolak. Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez da. Malerrekako eskolatik egartu dute lekukoa. Bertze bezala, txalo bero bat Malerrekako eskolatik endako. Txalo bero bat. Opa, iguazin aurtizera bala goiti. Opa zuek! Aurtizen ere! Aurtizen ere! Mantxo, lasai. Ahí, gozo. Badire urte batzuk, itun eta aurtitzetik ez dela korrik apazten. Hau momentua. Aurtiz bai euskalduna, hementxe itun ere bai. Euskararen anazgunea di hauek. Haupa aurtiztarrak, haupa zure, batu korrikara. Mantxo, lasai. Mantxo, ez dela zure gai inora gain. Tipi-tapa! Padiki, lasai. Oportiz! Ongi etorri olegaren korrikara! Gara zure, gara! Batu korrikara, hartu lekukoa, eta idazten gurekin! Gara zure, eskendira aurtiz! Tipi-tapa! Kaso utoakin! Aurtizen ere! Hora, araztarrak eraldu dira, korrikara. Goitixo dute kilometroa baino, sasoiko beke. Poliki, denak elkartu gara berriz, lasai lekukoa, lasai. Mantxo. Disputatu momentua. Hau paitzane, korrika batzordeko kidea, goraztu. Aurtizti pastu du aurtene korrika, hola bai, gusta ematen du. Ardi horiek harritu xamar daude, baina gusta ematen du. Izatea bezalako dudarik ez da. Hemen ez dago euskara animatu, askatasunaren aldeko itxara. Tipi-tapa! Bueno, ja, kilometro batzuk gaten dugu Malerrekan barna, ja, Malerrekan bihotzean gaude hementxe, eta oinik bastangarren baten duertzen guztien dut lasterka. Hoi behi sasoia, gorka, ez sasoia. Zuek ere mabe, bastangarrak. Eta bertizaranako bai bada, bertizaranako bai. Aurtizen ere! Goxo, mirazten bai jende, denak elkartu baitezen. Horiek hor, Don Esteve futbol taldeko kamisetak ere, kuadrillo batan badire batzuk. Haupa, Don Esteve futbol taldea,
Ajax de Amsterdam. Eta hemen, Arcelorreko langileak. Langileak edo, ez dakit, baina, bueno, hori patzen du paperea. Arcelorrekoa behin bai. Legasako Arcelorreko langileak, Badiberi Arcelorretan. Territorios Will! Opa zuek! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Hau jendeketa! Ze xarma hemen gau ez ibiltzea, Malerrekako errepietan barna. Goiti lekukoa, goiti! Bihotzak ere goiti! Animoak onik, aize jendeak guztu dut aurpegi honekin. Hemen badugu Legasako fabrikako bat, izpegin hartzaz bestitu atra dena. Joseba inda bere, Legasako alkatea. Opa zuen! Goxo, lasai, gueltazin nora zuega bega, goxo, gustora. Opa, Legasako Arcelorreko langileak, tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Opa zuen! Pankartan txinera favorez, eta lekukoa ez bertze guziek pankartan gibelera. Hoi beketa, pankarta zabala hortxe. Bueno, zuen gatean txatea, Josebakin. Bertzena bakarrik lotxatuko da. Bertze langilea Josebakin bat, baina bizpailu edo. Hortxe. Joseba lotxatik xamarra atrasegu. Zene tipo hona da, tipo hona. Arcelorren, nere! Arcelorren, nere! Arcelorren, nere! Ez dut haitzen, Malerreka nekatuek edo! Arcelorren, nere! Hola, bai! Hoi autolerrua gure biletik. Ale, animo! Lekuko aldaketo hemen, Zumbildarrak. Eta Zumbildarrek, Arcelorreko Zumbildarrek pastu dute lekukoa. Opa, Zumila, ongetorri gurera, ongetorri bai gara korrikara. Erdien patu, erdien, lekukoa mera etxenian. Baina lasai, utzi espazioa, utzi, mancho, pakarrak, lasai. Zumila, nere! Zumila, nere! Zumila, nere! Opa, Zumila! Gora, Zumila! Bueno, Zumbilako kilometron, Zumbilako udala, Zumbilako gaztiak, eta Unibeltza elkartea. Txalo bero bat denenako. Opa zuen! Tipi japa! Tipi japa! Tipi japa! Zumbilako alkatean duzue? Hitz batzuk enduna izkionta. Lasai, eta presi, oso. Bueno, indartxu torri ez Zumbildarrak eta pixkel lanean patuko zaituzten. Nik ertekin dena makurtuko gara, beti, eta hiru kontatzekin handibeleko saltua. Beti,
denak, beti, bat, bita, iru, iepa! Apa zuen! Eskambistak, herri beran, ilusionistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta Zumbilan ere! Zumbilan ere! Zumbilan ere! Opa Zumbila, opa Maderreka! ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Zuzten zara, Zumbilako alkatea? Espezialista, iruko Euskaraz berdin, alkatero, alkatez. Zumbilan ere, urteko 325 egunetan euskaraz, gaurko herrikan bai, baina egunero euskaraz ere bai. Nola bai den duzuen Zumbilan, euskaraz doike, bizan ere. Oire. Zumbila guzti etorri zaten edo? Gehientzuna, Denak Zumbilakoak hemen, denak. Bat orkorrika! Opa zuek! Otxandiotik Iruñera 20. korrika eta momentu enten errekan bihotz-bihotzen gaude Aurtiz Paskue, Zubitako bidean Zumildarra lekukoakin urtero bezala, korrikeko edizio guztietan bezala kilometroa erosten. Haupa zuek, txalo ero Zumildarrenako. Bier libro estatu duzu doike lanien, ez? Aujetak eta pasteko. Tranqui, lekukoa, goizua. Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Tipi tapa! Zuek, pankartakoak hor, jotake, gazteri ez, zuizat etorkizune, euskaran etorkizune, gora zuek. Zumbilako gazterie. Eta gazteak ez zirenak ere bai, Goxo-goxoan, Zumbilan ere! Aldatu dugu, gaur aldatu dugu kantunen leloa. Horrein ez da Euskararen alde bagaude, baina gehien bat Euskara. Horrein, horrein da, Zumbilan ere, Euskara. Zumbilan ere! Euskara! Zumbilan ere! Euskara! Horrein, aldatuko dugu bertxe pixket eta batuko dugu Zumbilako izkeran, eta Zumbilan ordez izan ez, Zumbilin. Zumbilin ere! Euskara! Zumbilin ere! Apa Zumbili! Bueno, lehen izatu guitu
joaldunak, eta orain musika kenduko dugu, eta Zubitako joaldunen musika gozatuko dugu. Haupa joaldunak, hemen daude, haupa zuek, txalo bero bat, txalo bero bat. Lekuko aldaketa. Zubitako herria, Zubitako udala, haupa zuek, pankarta entzinera favorez, pankarta hor dago, lekukoa, eta gero pankarta. Pankarta entzinera, pankarta. Beste pankarta. Aldu. Haupa joaldunak, entzunda Zubietako joaldunak, zuek bai zuek kasta. Zubitan nire! Ez dut haitzen, ez dut afaldu edo. Zubitan nire! Orai bai. Tipi japa! Hapa zuek! Beraitek, ardo tragoa nahi dugu, torra dela, nendu gozatoa. Musika kendu dugu, zuen joaiak ongi entzuteko, Badugu musika, Baina pizka terminatzen oso. Hapa zueta! Tipi japa! Hola bai, tipi japa! Zubitan nire! Hoi bai, nik ere lasterka, hau bai Zubitan kasta. 27 kilometro behar. Hau herri polita, Txalo bero bat, Zubitarren dako, kilometroa dozentzulako, eta zuen gabe korrika atzelako dugu iztanen, olako egenia berdu Euskal Herrien. Badazi, mantxo maiarrekan goite, xeraiak akiko dire, puesto el ritmo, lasai. Haupa zuita, ezkerbile korrika datortzak. Venga, Aimarren! Gorta,